Xotixa. Bueno, hau ere Agirretxe anaien repertoriokoa. Bueno, ba, gure dantza bilera, ja, arraukuak eta sueltokoak eta bukatu die, eta martxa batekin, martxa ingo dugu. Hoi da, despeidako, Lasarten izaten zen Islas Canarias. Beti, despeidako, hori gogoratzen denek. Hernaniko ez gogoratzen, baina Lasartekoa beti zen, tantzun, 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 tan. Beti, oiz, bueno, txarritik etorri eta amasei amazazpi urtekin Lasartea jute ginela, plaza, beti Islas Canarias. Ba, guk martxa batekin bukatuko dugu, eskerrik asko, antolatzailei. Bai, proiektu politia da, nik ez dakit, bueno, garai bateko argazki bat atea dugu, ez? Hori dantzatzen zen, ez zien aspertuko, noski, aberastasuna hor zegoen, gaur ere badago, baina, bueno, orduan ere bazegola, eta badugula, bueno, zergatik ez disfrutatu horrekin ere, ez? Dantza horiek hor daude, ritmo horiek hor daude, doinu horiek hor daude, 8 horiek hor daude, eta hori da, bestela zetako, disfrutatzeko, ondo pasatzeko, eta hori, eskatu behar dizuet, txallo bero bate, bi musikari handi hauentzat, Trikitixarekin, Andoitzan Zizar, eta soinu handiarekin Errege Belda. Yeah.
eskerrik asko. Eta hemen gehatzen balimatzeate apaltzea, badakizute, gero ez da musika faltako. Eskerrik asko teknikariari, larriri, beti bezala hain fin ibiltzeagatik.